ni saiatzen nintzen hor enkajatzen denun lortzen, baina gero tristura asko sentitu nun, ze bakarrik sentitzen izan. Bueno, nik uste helburua zela inork ez zapaltzea. Eta bai hastezea, tipo gogorraren plantak egiten, ez? Erreten haste naiz, eraten haste naiz. Egia da, borroka konstante bazala egunerokoa eta, nekatu initan. Zu jaikiten zara eta lehenengo gorputzak eskatzen dizunaian momentu baten da droga. Nik usteet autolesioekin hasi nitzanean, hor maske oiu nik sufrimendu asko sentitzen nun. Orduan, bilatzen nun, sufrimendu horiez sentitzea. Azkenean pertsonaje horrek iteuna da marronero eta geroz eta toki ilunago, toki zailago, toki arriskutsuagotara eramaten dut.